Bueno, egunon, bueno, eskerrak antolatzailei ba Eusko Jaurlaritzak foro honetan Eusko Jaurlaritzako proiektuak foro honetan azaltzeko aukeragatik. Nik uste dut interesgarria dela jardunaldi hau eta benetan oso kuriosoa da beti oso hurbilegon eta batzuk ez ezagutu besteen proiektuak edo. Orduan, bueno, espero dut gaur interesgarria denontzat izango dela benetan. Nik azalduko dizuet hori ondarenet eta liburuklik. Bi proiektu ezberdinak, baina nolabait osagarriak. Ondarenek da, bueno, biak dira errepositorioak, ondarenet da, ja, formato digitalean sortzen dan informazio biltzeko eta babesteko informazio sistema, eta liburuklik da Euskal Liburutegi Digitala. Espera, kendiala. Ja. Bueno, aparkatu, eh? Baina ezke ordenagailu hau ez dut, jazta. Bueno, guretzat Jaurlaritzan zer egiten dugu? Bueno, ba, ondare bibliografikoa zaindu, bildu, babestu, zer behar dugu beti ba, eremu bat, hausnarketa bat egiteko edo zaintzeko edo bueno, nolabait zehaztu behar dugu zer den, zertan datza gai hori ez. Egu beti daukagu erreferentzi moduan Euskadiko Liburutegi legea. Eta hor bertan, aurkituko duzu Euskal Ondare Bibliografikoaren definizioa. Labur bilduz da, ba, Euskaraz, Euskal autorek, Euskadin edo Euskararen lurraldetan argitaratzen dana. Lehen, esan dizuet, ba, lege gordailua zaindu behar duguna, hori da gure helburu nagusia. Baina zer gertatzen da, komunikazio eta informazio teknologiak oso, bueno, izugarrizko abiadura doazela, eta izugarrizko eragina izan du gure lanean. Orduan danak birmoldatu egin behar dugu gure, bueno, lan modua, ez? Historia apur bat egiten, eta ja eskertzen dio Arantzari, ze ja aipatu du, nola sortu ziren ondarenet eta liburuklik proiektuak. Pues abiadura puntu bezala, bueno, botako dugu begirada apur bat atzerantz, eta 2002an Eusko Jaurlaritzak planteatu zuen kulturaren euskal plana. Kultura plan horretan, bueno, sektoreka egin zen diagnostiko eta analizi ez, eta gure eremuari, liburutegi munduari batez ere, bueno, Arantxa Arzamendik egin zuen analizia, dokumentu bat, eta gero hortik aurrera joan ginen, bueno, beste gauzak lantzen. Zer zegoen kezkarik nagusiena edo, ba, ondarea. Nola bildu, zer egin, nola tratatu, eta erakunde guztiek geneukagun, bueno, kezka berdina, ez? Zer egin zen, kontratatu zen plangintza hau, egin zuen Ibermatika enpresak, Arantzak aipatu zuen bezala, eta dokumentu hau oso baliogarria izan da guretzat. Hainbeste proiektu bueno, ezartzen ziren, danak beharrezkoak eta danak euskal memoriari lotuta. Bueno, pues, helburu estrategikoak oso garbi zeuden, kultura ondare digitalaren garapena bultzatzea, osea, gaude, bueno, alde batetik da, ja formato digitalean sortzen dana, baina bultzatu egin behar zen bebai, pues, hori, paperezko, gure kasuan ez, paperezko ondarea edo pues, digitalizatzeko dirua gastatu behar dugu, ez? Eta, bueno, ja aipatu dute zenbait zifratan, ez? Ez zifratan murgiltzen garen. Eta beste aldetik beba izan beharrezkoa, ja jendeak, eta, bueno, hortaz gero eta bakalerak izango dira igual modernoagoak, eda, pues da, ja berez sortzea
formato digitalean, osea, ya ez pentsatu kreatibitate edo, batez ere, modu digital batean asmatu, pentsatu eta garatu. Gero, ondare digitalaren babesa finkatzea, aipatu duten bezala, ze estandarrak, nola, bueno, lidergoa edo. Eta gero, ondare digitalaren zabalkunde arrastea. Ez ahaztu guk danak administrazio publikoa garela, eta beti egiten dugun lana herritarrentzako zuzenduta dago. Orduan, ez dauka zentzurik hainbeste lan egin, ze gero ez badugu zabaltzen. Beraz oso importantea da, jaso bildu tratamendua egin, baina sistema zabalkunda edo edatzeko sistemakon bat ere tresnak onak sartzeko, ez? Bueno, proiektuaren garapena. Esan dizuet, plan direktor horretan hainbeste proiektua saltzen ziren edo bueno, aurkeztu zizkiguten. Eta gero ja, kultura zailan bertan, erabaki genuen astea ondarenet proiektua. Zergatik, bueno, pentsatu genuen, hobezala, osea, garaiz geunden oraindik, ez? Ba, gai hori hain beharrezkoa eta hain bueno, moderno edo, baina no sé, por una vez esaten dena ba garaiz heltzea, ez? Orduan ja bazeuden beste proiektu batzuk Pandora, bueno, pioneroak izan ziren Internet Archive. Ezagutzen duzu, ez? Eta gero ba beste liburutegi nazionalek Pandora, Minerva, bueno, da Australia Library of Congress, orain dago oso hobenetarikoak dira Frantziako liburutegi nazionala eta noski ez ez Londreseko aberrezaitatera British Library bai beti dago punta puntuan, ez? Guaz eginenean gure referentea izan zen asko zurbilago topa genuen zen Padikat Katalunian egindako proiektua, ez? Bueno, proiektu hau garatzeko egin zen agiri bat, baina ez agiriak egiteagatik, baizik eta oso oso lagungarria izan zalako. Deitu zen bueno, Euskadiko Liburutegia, ondare digitala. Eta, bueno, da, iaia 200 horri, eta hor esartzen ziren helburuak, estrategiak, baliabideak eta noski aurrekontua. Ze diruri gabe ez dago proiektorik. Oso ondo eginda zegoen proiektua eta oso baliogarria izan zen gero, ba egien bueno, eta hainbeste ze claro, kultura zailan burutzen dana gero, ba egie edo informatika de Euskadineten daramatza jendearekin, ba tratuak egin behar ditugu eta haiek, bueno, ba hori gero Euskadinetera sarbide eman behar digute. Softwarea oso importantea da. Hasi ginenean ja esan dizuet Internet Archive edo Pandora, Minerva, Padikat ja martxan zeunden. Guz ere egin genuen ba tendentziak jarraitu. Badago nazioarteko organismo bat da IIPC, International Internet Preservation Consortium. Eta, bueno, munduko liburutegi nazional importanteenak hor biltzen dira. Eta daukate toolkit, edo tresna sorta, nola egin programa hau egiteko. Osa, dana da doako softwarea eta daude bueno, programa batzuk. Adibidez, Heritrix. Heritrix da kaptura robota. Susanak aipatu du lehen Uztartuz, ez? Euskomediak egiten duena. Pues hau da kaptura robota. Egiten duena da, jotzen du, bueno, armiarma bezala, jotzen du web guztietara, doa, eta ekartzen du informazioa. Bueno, ba, denok, oza, proiektu hauek egiten ari garenok, denok, erabiltzen dugu programa berdina. Gero dago beste programa bat oso oso importante, NatWatch, da indesatzailea eta bilatzailea. Zergatik da importantea ze, claro, informazioan biltzen da, oza, ez da katalogazio edo liburutegi digitalak bezala, ez? Hartzen da dana multzoka.
Baina gero, claro, nola bilatu, nola errekuperatu, ba, programa horren bidez. Gero web curator, que da kudeaketa interfasea. Web curator sortu zen Nueva Zelandako liburutegian, eta benetan da oso oso lagungarria. Horrek guri asko laguntzen digu, ze ez dugu informatikarik behar eguneroko lana. Pertsona bat iaia da, ez da hain antzeko, baina oso antzeko ba, katalogazio programa bezala. Osa, zugia menperatzen duzu, dituzu zure atasak, zure badakizu nola jarri URL-a, nola jarri metadatok, osa, eta bueno, oso oso lagungarria da. Eta gero da kontsulta interfazia, goibak. Osea, jotzen bazarete Internet Archive webera, ikusiko duzue jartzen dutela goibak. Osea, URL, bilaketak egiteko laukian ez, jartzen du goibak. Ze, bueno, denok, berdin, osea, berriro, erabiltzen dugu programa berdina. Eta horrek da bilaketak egiteko. Egin daitezke, bai URL ezagutzen baduzu edo gaika edo bueno, nahi duzun moduan. Eta gero normalean zer egiten den, pues, adibidez padikaten edo guk edo bueno, interfazea pues, igual erosoago jarri. Baina beti horren, ikusten dugun interfazean azpian edo atzean dago beti goibak. Hau da, bueno, web curator tool esan dizudana, hori da nire lankideak erabiltzen duen egunero. Osea, ikusteko deskargatu egin bada weba, ondo ikusten baldin bada, berriro lantzatu behar badu bilaketa, bueno, oso oso benetan tresna, eta bueno, horri esker, pues, joten gara egunero ba, egiten. Zer kapturatzen da? Bueno, pues esan dugu formato digitalean sortzen den informazioa, ez? Ba URL-ak, bueno, webak, ez? Blogak eta artxiboak. Ze bildu daitezke ba, bai PDF-ak, bai doc, bai irudiak, bideoak, osea denetatik. Adibidez, badu bada. Bea badago. Kapturatuta. Egiten dugu bebai interesguneak edo bildumak. Pues adibidez, legebiltzarrak, osea, hauteskundeak. Gero, Euskal Mendizaletasuna, Txakoli, Bertsolaritza, Euskal Diaspora. Eta posible da bebai, adibidez, ba, zuek, ez? Udali burutegi bezala edo, bueno, ba, ez dakit, hiri bezala, ez, hainbeste erakunden artean, pues esaten baduzue. Guri interesatzen zaigu Donostiako bilduma hau. Eta proposatzen badiguzue hainbat URL, guk kapturatzen ditugu eta egiten dugu bilduma berezi hori. Adibidez orain, bueno, gaude lantzen musika gintzen eta justo Jon Baguesek pasa digu erlazio oso interesgarria eta bueno, horrekin gaude orain eta bergero nola jartzen dugu weban eta dana. Importantea da elkarkidetza lana, osea, a ber, zuentzat da asko gutxi, ez dakit, ez da, bueno, ni batxutan igual egunkaria irakurtzen ari naiz eta ikusten dute web interesantea, bueno, pues, apuntatzen dut eta hori da, gero, osea, igual hori da zuek egin behar duzuna, osea, ez da hainbeste lana, eta gero lan-lana guk egiten dugu bulegoan, ez. Bueno, hasi ginen 2008an, baina benetan ja 2009an ja eman dezakegu zegoela ja martxan eta hortik aurrera, pues URL handitu egin dira. Hasi ginen 500 URL-ekin eta ja gaude 2000 pasata. Agiria beitu ja bueno, nik uste du ja 26 milioi ibiliko gara eta ja gigak bebai iaia atera bat. Bueno, gero ikusiko dugu ze esan dizuet, bueno, dago internet? Bai. Bai, pues igual hori liburu klik ikusiko dugu eta gero joango gara hori ondarenet eta hori nola dauden lotuta eta bueno, hori da ondare digitala beraz, osea, ja formatu digitalan sortzen den informazioan
zer egiten den, nola kapturatzen den, eta nola gordetzen eta babesten dugu. Programa, bueno, hori, aipatu dizkizuet programa horiek, eta gero marka edo branding da ondarenet. Ja, dago... bueno, denbora pasa zen eta ondarenet martxan eta lanean ari ginen bitartean, ba, jarraitu genuen pues beste gai bat jorratzen, ez? Eta zan Euskal Liburutegi Digitala. Gobernuak martxan jarri zuen, ez dakit, 2005 edo uste dut, Liburutegi Digitala, baina zen, bueno, esan software berezi bat, baizik eta aplikazio bat sortutako, eta zen Legebiltzarrako eta Sancho el Sabioko funtsak, ba, bueno, interneten edo internetetik ikusteko aukera emateko. Gero ja, Sancho el Sabio Fundazioak landu zuen bere errepositorio propio, eta gu hasi ginen lanean, zer egin, bueno, paperezko ondarearekin, ez? Paperezko ondarea gero digitalizatu eta gero, pues ze tratamendu, nola gorde, zer egin. Atera genuen bebai kontratua eta bi aukera zeunden. Bata da Digibiz, software propietario, denok ezagutuko duzue, da Xabier Agenjo, no? Dago el rey de los metadatos, de dago hortik. Eta, bueno, gero zegoen justo DSpace, Sancho el Sabio fundazioak landutakoa. Bueno, zergatik hartu genuen DSpace, ba, ze momentu honetan gobernuan oso alde zegoen doako softwareen alde. Eta, bueno, pentsatu genuen, pues, hobe zela, ze. Eta egia da, abantaia, izugarrezko abantaia daukaz. Adibidez, ikusten duzuen hau goiko partea, da buskador de prensa historika. Bueno, ba, lehen hori ez egon, ez? Atera genuen Liburuklik, hasi zen, ja martxan jarri zen, 2011, orain justo urriaren bukaeran, bi urte beteko du. Eta, bueno, pues, zen proiektu, izugarrezko proiektu, lantzen genuen aldi berean, bai parte teknika, arkitektura informatika, baina baiketa baita funtsak, erakundeekin harremanak, bueno, gauza pilo bat. Orduan, bueno, nire jefe bati bururatu zitzaien, ba, prentsa, ze horri guztiak daude OCR tratamenduarekin. Eta, claro, zu bilatzen baduzu edozein hitz, Bilbao, Donostia, aterako zaizu dana, ze oso ondo dago, ez, ikertzaileentzako, baina zer gertatzen zen prentsarekin, pues, bakarrik agertzen zitzaizun, edo El Noticiero Bilbaino, o El Norte Express. Eta gero, jun behar zinen horri-zorri bilatzen, hori, ba, zure bilaketa edo zure bueno, beharra, ba, horri-zorri, aber, non topatzen zenuen berriro, osea, eta orduan, egindana da, OCR aprobetsatu eta hemendik zu bilatzen duzu ia prentsa eta hautatzen duzu egunkari konkretu bat eta aterako zaizu, bueno, ja horri-zorri, non dagoen zuk behar duzun berria edo izena edo hori zure ikerketa jarritzeko. Gero oso importantea da erakunden arteko errepositorio. Gobernuak lideratzen du, baina gu jotzen gara edo juten ari gara erakundetara, ba, parte hartzeko prest dauden ala ez. Arabako Foru Aldundia sartu da, Bizkaiko Foru Aldundia sartu da, eta gero oso importantea da bebai udal liburutegiak. Guk, bueno, gobernuan daukagu bi ataza edo bi funtzioa ezberdinak, ez? Alde batetik da zareko udal liburutegi zarea kudeaketa eta beste lana da Euskadiko liburutegiak egin behar zituen lanak, ba, bueno, legez esaten duen bezala, ba, guk egitea. Orduan, nola badakigu tokiko bilduma dira oso importanteak eta, bueno, IFLA-ren arabera eta beste nazioarteko organismoaren arabera
pues etorkizunari begiratzen beti udaliburutegiaren funtzio importantea da tokiko bilduma mantentzea. Zer egiten ari gara, ba hori udaliburutegiekin bebai hitz egiten ari gara eta adibidez ja dago Eibar sartu ditu bere funts guztiak, Irun batzuk, oraindik beste batzuk sartzeko daude eta Oiartzun sartu dira bere bilduma osoa. Hemen sartzeko dokumentazioa zer, pues da, jabetza intelektuala errespetatu, lege hori errespetatu behar da, bueno, autore eskubideri gabeko lanak, baina baita ze udalak egin du aurten liburu bat eta udalak badauka komunikazio bide, interneten komunikazio eskubideak, ba ez dago arazorik hemen jartzeko. Beti norbait sinatzen badizue baimena interneten jartzeko gauzak, ez dago arazorik. Hau da, pantaila hau da ja, bueno, bertsio zaharra, lantzen ari gara bertsio berria, eta gero ja, urrengo bertsioa izango da más amigable. Da oso antzekoa Bufain eta Quabroser antzekoa, osea dauka, bueno, bilatzeko autoreak edo datak edo bueno, hemen da el refinamiento de búsqueda de Chandana, ¿es? Ezkerreko aldean. Eta gero lantzen ari gara be bai, erakundeen presentzia. Orain, bueno, daukago hemen justo egin dugu HTML esateko ze erakundeek diren eta webak eta hori, baina gero bueno, bakoitzak jarriko du berak nahi duen informazioa edo. Bueno, gurekin dago Eresbil, keda partiturek eta lantzen ari gara be bai haiekin erregistro sonoroak. Jarriko dugu MP3 erreproduktorea eta laster, bueno, nik uste dut igual urtarrilarako edoia hasiko gara musika entzuten. Musika Eresbilgo artxiboaren musika. Bueno, eta daukagu Loyola, Legebiltzarra, bueno, eta apurka-apurka pues ja adibidez udaliburutegi aurten egin dugu laudio eta hurrengoan beste batzuk eta hurrengo urtean bebai La Real Sociedad Baskongada de Amigos del País bere funtsak sartuko dira. Ditugu oraindik iaia 2 milioi horri sartu gabe, baina naiz eta enpresa pribatuekin lan egin, osea, ez dugu denborari ba prozesu hau dana, ze claro, errezena da digitalizatzea, baina gero tratamendua, metadatoak eta abar, uf, da izugarrizkoa lana. Baina, bueno, pozik gaude, ze bi urtetan, iaia 2 milioi horri hemeroteka ikusten duzuen, iaia 80 izen buru, gainera egiten dugu bebai bilduma osoak, osea ez da zenbaki solta edo baizik eta bilduma osoak. Eta gero oso importante, lotu dugu ondarenet eta liburuklik. Eta hemen ikusten duzuenez, ondarenet da beste komunidadea. Nik ez dakit zuek denok ezagutzen duzuen The Space, baina softwarea da, bueno, egiten duzu, komunidadeak eta bilduma. Komunidadeak, normalean, pues, adibidez, Koldo Mitxelena edo Sancho Sabio, oza, zu bazara erakunde bakarra, pues, komunidadeak dira pues, monografiak edo bueno, egiten duzu beste modu batean. Baina guk komunidadeak dira erakundeak. Parte hartzen dituzten erakunde guztiak dira komunidadeak. Eta gero bildumak dira haiek esaten digutena. Pues, adibidez, Sancho Sabio dauka pues, monografiak, aldizkariak eta prensa historikoa. Eta beste batzuk dituzte pues, partiturak, izango dituzte eskuliburuak, osea, bakoitzak bere funtzen arabera. Daukagu bebai Gasteizko seminario. Iaia, araba, iaia ondare osoa egongo da, ja, urrengo urterako dana egongo da. Gaude lanean artxibo, Pilar Arostegi artxiboarekin, egin ditugu kartela pilo bat, oso politak eta interesgarriak. Ze, klaro, hemen, repositorio honetan, dozein formato zer daiteke, bai argazkiak, bai bideoak, bai, osea, formatorik gutxeneko da formato. Posibilidade osoa daitu.
Bueno, pues beti bezala eta aipatu duzuen bezala, zer da helburu nagusiak, pues ondarea berez, bai paperezkoa, bai, bueno, ia digitala, ez? Digitalizatzen ari gara iaia dena. Beraz, importanteena da berreskuratzea, zaintzea eta beti ez ahaztu edatzea. Edatu gabe ez dauka garrantzirik horrelako proiektu. Bi gauza importanteak hurrengo urterako, bueno, .eus domenioa, badakizu ICAM, bueno, nazioarteko organismo, ez, interneteko dominioak ematen dituena, pues mandu orain uste du izan ekainaren aurtengo ekainaren eman zuen dominio hau eta uste dut maiatza hurrengo urtean maiatzatik aurrera erabilgarria izango dela. Guretzat oso oso lagungarria izango da, zergatik ze ondarenet nola edo zer bildu egin behar genuen derrigorrez modu selektibo batean. Zergatik, ze, klaro, gure dominio orain da, punto, ez? Orduan, biltzen gara, dana, estatuko material osoa, eta, klaro, ezin genuen. Zer egiten genuen, ba, hautatu URL-ak gugeuk, daukagu ez del, oso, oso landua, gaika, ba, bueno, oso, bueno, handitzen ari gara, purka-purka, eta hori, baina, ja, .eus, katalanek bezala, .cat daukatela, pues adibidez, urtean behin, egin dezakegu bilaketa masiba. Eta da, .eus daukaten blog edo webak edo, bueno, gauza guztiak, ba, bildu, modo sistematiko batean. Eta ja izango dugu ba, beste panoramika batez. Gainera oso importantea da ondarenet, eta eskertzekoa da ja martxan egotea, ze, nik uste dut aurten edo askoz jota ba hurrengo urtean ba martxorako edo aterako da estatuko erreal dekreto lege gordailu elektronikoa eta asko aldatuko da lege gordailuaren bilketa jasotzea bueno ja liburu elektronikoak ez dituzte eramango zenbakirik oso zaila izango da, benetan, bildumak biltzea. Eta biltzeko modu bakarra izango da, ondaren edet informazio sistemak erabiltzea. Horrezagatik ja, Madrilgo Liburutegi Nazionalak, bueno, egon zan, bi urte egon da tratuetan internet arkaib, bueno, staferekin edo, egin dituzte bi edo hiru bilaketa masibak, ez, .es dominioa, eta orain ja haiek lantzen ari dira bere programa, robotak eta dana, dira nik erakutsetakoak, berdin-berdinak izango dira, eta izango da estatu mailako lege gordailua jasotzeko, baina katalane jasoko dute beraiena eta gu gurea. Eta, bueno, ja zer egin dugu, pues hori, kontsulta bakarra esan dizuet, ez, liburu klik, liburutegi digitalan sartuz gero, ja daukazu aukera ondarenet gauzak ere, oza, ondarenet artxiboak edo bilatzeko. Topako duzu informazioa, baina jotzen duzunean, hori azpimarratu dauden urteak, ez? Ja jotzen zaren beste aplikazioa, baina hori erabiltzailentzako berdin dio. Berak nahi du informazioa bilatu, aurkitu, eta berdin dio non dagoen edo nola dagoen gordeta. Bueno, eta pues galderarik. Eskerrik asko zuei.